Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Fanfesteko edozein libururen barruan zeure jarduera interaktiboak nola sortu ditzakezun ikusiko dugu bideo honetan. Lehendabizi, aukeratu editatu nahi duzun liburua. Gero, aukeratu ikasteko egoera bat eta zabaldu aurkibidea, jarduera berria zer ataletan sortu nahi duzun markatzeko. Behin liburuaren barrura sartuta, goiko eskuineko menuan egin klik editatu aukeran. Liburu digitaleko edozein atal aldatu ahal izango duzu, elementuen erdigunean ageri den gehi botoian klik eginda. Jarduera berri bat gehitzeko, aukeratu non txertatu nahi duzun eta egin klik gehi botoian. Klik egitean, honako hauek gehitzeko aukera agertuko zaizu. Testua, irudiak, jarduerak, URL-a, bideoak, Geniali eta Puzzle. Kasu honetan, zure jarduera interaktiboak nola gehitu ikusiko dugu. Sakatu jarduerak. Lehenetsitako hainbat txantiloi agertuko dira garatu nahi duzun jarduera interaktibo mota aukeratzeko. Adibidez, erantzun bakarra aukeratu dezakezu eta jarraitu sakatu. Ondoren, osatu jardueran ageri diren eremu guztiak enuntziatua eta aukerak zehazteko. Gero, zehaztu konfigurazioa. Feedbacka edo lagungarri bat gehitu nahi duzun aukeratu dezakezu edo ezarpenak aldatu nahi dituzun erantzunak ausaz ikusteko. Zerrendaren estiloa ere aukeratu dezakezu eta atzealdean irudi bat txertatu. Aukeratutako jarduera motaren araberakoak dira konfigurazio aukera horiek guztiak. Eskuinean, sortu duzun jardueraren emaitza ikus dezakezu eta funtzionamendua egiaztatu. Konfiguratzen amaitu ondoren, egin klik gorde aukeran. Ondoren, jarduera liburuaren barruan integratuta agertuko da. Aldatu duzun atalaren eskuinean menu bat ageri da. Aukeren bidez, blokea editatu, igo, jaitsi, bikoiztu edo ezabatu dezakezu. Ikasleei betiko agertzeko, egin klik gorde botoian. Ikasleek jarduera hori egiten dutenean, emaitzak ebaluazioa atalean deskargatuko dira beste jardueren kasuan bezala. Hurrengo tutorialera arte.